gaurko gazteratu saioa Etxarri Aranatzera hurbildu da. Bertan, June eta Julene elkarrizketatuko ditugu. Bale, bueno, egunon. Nor zarete? Ni Julene, eta ni Julene. Biak Etxarri Aranatzekoak zarete? Bai, bai. Eta non gaude orain? Etxarri Aranatz. Non, zehar? Ikastola, ikastola. Oso mi. Bidaiatzea gustoko duzu, zuek? Bai. A ber, ez daukagu aukera asko, ze azkenean ikastola, porlo tipiko udan, ez dut ba. Eta zein da bisitatu duzuen azken herrialdea? Nik ez Erresuma Batua, ora Londres. Ni mogonitzen Malagan, baina Espainiatik fuera, kanpoan ez. Oso, eta ze herrialde gustatuko litzaizuek bisitatzea? Niri Puerto Rico. Joe. ni asko eta asko, baina joatea Erresuma Batura, posa mozura. Oso, ongi. Bizitokiari dagokionez, uste duzue bizitokiak bizipoza eman dezakela? Bai, bai. Zein da Etxarri Aranatzen zuen tokirik gustokoena? Ez lasai sentitzen zareten tokiren bat edo... Niri gustatzen zait Ermita. Da oso polita bizon. Baina. Eta gora goten da beti lasai. Eta zertara joaten zarete horra? Bakarrik egotera edo... Batzutan musika entzutera sin mas. Egotera hor. Oso, ongi. Zein liburu gomendatuko zen idakete edo filmen bat edo... Zer izan da irakurri duzuen azkenekoa, adibidez? Nik zientzia liburu bat, itsas biologiaren inguruan. Nik horren nago irakurtzen liburu bat, dela, ez da nien, da esan... Osa, zaudenean gaizkin mentalkin ospitaloiek nola hitzen dira? Psikiatriko bat inguruz neska bat bere esperientzia hor. Zeiteresgarria ez. Bai. Eta filmen bat, zinemara joaten zarete, zein izan da zineman ikusi duzuen azkeneko filma? Ni ikusi nuen, ikusi eta azte burunetan, Megan pelikula zena. Eta, gustatu zaizu? Bai, da, robo neska bat dela. Bai, da beldurrezkoa, ez? Bai, txika bai. Gustoko dituzu beldurrezko filmak? Ez. Ez? Eta Morgan ikusi duzu? Bai, ez nabat beldurrezko. Ni ikusi nuen, Los Reglores Torcidos de Dios. Vale. Dago Netflixen, okai. Eta gustatu zaizu, oso. Bueno, ez nuen ulertu. Osa, esplikatu barko zidat ez nuen ulertu. Ja, ikusi bartuzu igual berriz, ultena ulertzeko, ez? Bai, bai, berenak. Ja. Eta badakizu liburua dagoela? Bai, ikusi. Bai. Bueno, jarraituko du. Zein dira zuen zaletasunak? Pues, lo tipiko lagunekin egon, musika entzun, irakurri batzuta. Eta musika edo antzerkiri edo kirolik egiten duzu, Ah, pala. Pala. Ez. Ez? Ez. Lasaiago izan, orduan. Herriak edo, eta auzoak paradematen du ba, auza, kirola edo antzerkia edo musika egiteko? Egitez musika eskola dago bai, herrian? Bai, eta kirolak ere bedaute, eta... Bai, baina bai, etxarrin dago bastante, oza, dode bai. Gauza asko egiteko. Etortzen da jendea edo... Kapotik. Sakandatik. Kokapenari dagokionez ze populazio dauka herriak? 2000 urtean da, Eta gazte kopurua, uste duzu, orekatua dagoela? Nik uste baietz, bai, oza, daude bastante. Bai, zango nuke beste, sakanako beste herri batzuetan baino gehiago, segure eski bai. Orduan kaleko bizi handia dauka herriak ez? Bai. Ez bakarri gazteen gainera, beste, ikusten duzu jende adin askotakoa, betiago jendean, betiago kanpoan jendea. Ingurumen eta aldaketa klimatikoari dagokionez, gazteak konstiente zarete gai honen inguruan, ez? Uste duzu, ez tabaidatzen den gai bat dela? Gazten artean ez. Ez? Eta etxean? Etxean bai. Osa, adibidez, nik uste dut gu personalmente gaudela nahiko konzientziatuta, baina jaiera hau jende asko ez dakila zer eta ez da gehi importa. Osa, adibidez, juerga baten ondoren ikustu zuen txarri eta dago basoz betek eta kristalaz betek, osa. Orduan jendea igual konstiente da, baina gero ez du praktikara eramaten, ez? Teoria bai, baina praktika ez. Eta mugimendurik ezagutzen duzue aldaketa klimatikoaren aurka? Bueno, a ber, ikusten dira telebistan ikituztela bai. Kuadroak, osa... Baina txarrin ez dira existitzen, ez? Bale.
Bueno, ikasketei dagokionez, zuek ikasketak hemen egiten dituzue, ez? Txarriko gazteak non egiten dituzte ikasketak gehien bat? Edo hemen, edo joaten, karo, ikastola edo eskola, eskolatik institutora, eta bari altxasura. Euskaraz egiteko aukera dago, ez? Bai. Gehienek, etxarriko gazteek guztiek egiten dute euskaraz, ez? Ikasketak. Bai, gero praktika da beste goza. Bale. Zein ikasketa mota egingo dituzu ezuek? Urren urteari begira edo ja unibertsitate edo FP edo... Ez dakizu oraindik, ez? Nik nahi dut itxas biologia. Non? Valentzian. Oso ni. genero gizon emakumeen berdintasunari dagokionez, gaztek kontziente zarete gai honen inguruan? Bai. Gai honen inguruan igual gehiago eztabaidatzen da, ez? Aldaketa klimatikoari baino. Eta zein da zuen ikuspegia? Ba, berdintasuna egon behar dela. Feminismoa. Eta kalean hori ikusten da, berdintasun hori? Edo uste duzu oraindik gehiago egiteko dagoela? Bai, dago, beti dago gehiago egiteko, baina nik uste du bastante ongi. Gainera ikastola matez ere beti egon da oso landua gai hori, eta ez du, ni por lo menos ez dut notatu inoiz ez berdintasunik, ez da matxismorik, ez da. Lehen esan didate igual txikiagoak diren ikasleen artean gehiago ikusten dela ez, ba, ez direla inbeste respetatzen edo uste duzu adin kontua dela? A ber, ere bai ez daude hain oraindik falta zaia asko ikasteko, igual gutxi kitan ginen ere hola. Ja. Vale. Gazte mugimenduei dagokionez zuen zuek gazte mugimenduren baten parte zarete? Ez. Eta ezagutzen dituzue hemen zeintzuk adibidez? Dago jarri, jo bez, ez dakit nola itzen den. Ere bai, ia, ikarrabetzaleak, GKS, ere bai. Eta gustatuko litzezuke hauetakoren baten parte izatea edo paso egiten duzu? Paso egiten duzu. Osongi. Gazteak orokorrean non elkartzen zarete herrian? A ber, boten gara, pues, herrian, maz, herriti, bai, ibiltza berrena, matzutan, eserita. Eta, neguan? Neguan, pues, berri, patetzera gotza, txartzen gara atzutan tabernetan, edo... Eso, ongi. Hizkuntzari dagokionez, normalean zuek ze hizkuntzatan egiten duzue? Bieta, bai, erderaz eta euskeraz. Eta gehiena? Erderaz igual. Bai. Osa, ikastolan euskeraz, maia kanpoan gehiago erderaz. Eta etxean, adibidez? Nik euskeraz. Nik, bai. Eta lagunekin kalean? Erderaz, bai. Eta hemen barruan euskeraz? Ez da izan raro egiten, hau? Bai, bai. Ez kemen ibiltzen gara arbizuarrekin. Claro. Eta, karo, arbizuarrak... euskaraz. Kasi ez dakit itzaiten erderaz. Tardoan da. Ramon datu hartzarete, eh? A ber, ez da... Bitzi du nasketa bat bizkuntera. Bai. Vale. Ta eroso sentitzen zarete horrela, ez? Bai. Edo gustatuko litzaizueki hau aldatzea. A ber, bai. Izango zen. Bai, edo urte honetan daukagula biko azterketa, eta bai. Gomatu gara kontzientziatuago, bai. Euskara itzen bat gogula. Bai, zeiatzen bat gara dutzen euskarazo, bai, kita. Arazori gabe, ez? Bai, bai, bai. Kirola eta kulturari dagokionez, eskolaz kanpoko ekitaldiak egiten dituzue? Nik, bai. Pala. Pala, ez? Bai, ez. Eta uste duzue, faltan botatzen dituzue, ba, kultura edo horrelako ezakit? A ber, lehen etxarri mazegoen antzerki talde bat, baina horrein. Bai, ja, ez. Osa, hola, arteari... Ikus, oza, artearen inguruan ez daude tailer da... Eta museorik edo... Ez. Ez dago ez. Ez. Eta dantza? Dantza taldea dago? Etxarren ez. Altxasun. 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 Orduan jendea joango da altxasura... Bale. Bale, aixialdiari dagokionez, zer egiten duzu zuek zuen denbora librean? Ba, irakurri, musika entzula, enekin egon... Mendira joateko ohitura dituzue adibidez? Ez. Ez.
Jo, daukazuen tokiarekin. Eta harremanei dagokionez, non sortzen dituzue zuek zuen harremanak? Ikastolan, bai, ikastolan. Eta sare sozialetatik adibidez lagun berriak egiten dituzue edo arraroa da hori egitea? Ni ez, baina nik ez. Vale. Geografikoki, ze gazteekin elkartzen zarete? Sakana, maizu, Sakanakoa. Eta sakana. gehien bat? Arbizu, lakuntza, entortzen dira ikastolara, Claro. lakuntza, Vale. Vale, orduan gazte aldarrikapenetan ez gara sartuko, ez? Aldarrikapen berezirik baduzue, esan. Ez? Vale. Zein da herriko txokorik politena zuentzat? Eta ermita esan dugu. Bai. Eta San Adrián. Hola mendian, ja. Zukatena, natura gehien aukatenak ikela erratorrela. Zeintzuk dira zentzat egun seinalatuak? Uf, San Quirico, San Adrián, festak. Eta Eta zein da zuen gustokoena? San Quirico. San Quirico da festak. Vale. Pertsona bat adibidez kanpotik etortzen bada, ze plan egingo zeniokete egunean Etxarri. egiteko etxarrin? Edo sakanan orokorrean? Buah. Lehena mendira joan, zoa daude kriston mendi polita, San Donato nolakoak. Gero azkaldu edo zein, sakaran daude bastante Bai, bordan. lepoak, bai. Eta gero arratsaldean, ba, igual herriren bat bizitatu, ba, itxasu dela Bai, handiagoa. itxaso ikusi, da gehiagotara. Vale. Eta asteburuan balitz plan hori aldatuko zenukete edo Etxarrin festa egiteko aukera dago, larun bat batean, adibidez. Bai. Edo mugitzen zarete, edo gustoko duzue mugitzea. A ber, etxarrin badaude Bai, ba, giro. bastante. Aunque casi beti sakanako herriren batean dago. Esta, así que Baite. bai, este gero. sare sozialei dagokionez, zein erabiltzen duzue? Instagram, TikTok nire bai, WhatsApp. eta gehien erabiltzen duzuena, zein da? Instagram, TikTok. TikTok. Baina ikusteko bakarrik. Claro. Zenbat denbora erabiltzen duzu gutxi gora bera? Hiru ordu edora. Bueno. Egunero? Soni. Ze alde onak dauzkate sare sozialak? A ver, jendea ezagutu dezakezu, aunque ez izan Bai. kasua. Jendeak zer egiten duen ikusi daiteke. Uste duzu hori alde ona dela edo alde txarra? A ver, depende. Hori O da, sea, o, es eski que apago kristona ez da bai da, porque sea, adibidez, nire azkenean. gustatzen zait ikustea nire lagunek edo nik ezagutzen duen jendeak zer egiten duen. Hori Eta da. zuk ere publikatu dezakezu zure Bai. jarraitzailekin. Baina horreri sortu dezakezu zirkulo toksiko bat, que... Claro, agian konparatzen duzu zure bizitza, Claro, ez? Beste azkenean, jendeak bizitza. igotzen du nahi duena besteak ikustea, oza, ez da... Uste duzue, sare sozialek errealitatea islatzen Ez. dutela? Ez, ez, bakoitzak erakusten du nahi duena Nahi eta duena, interesatzen bai. zaiona. Zuek hori egiten duzu ere, zuen sare sozialetan. Bai, ez? Ez zuzu Ez jarriko zuen plan. uste zuen gaixo. Claro. Orduan, alde txarrak zeintzuk dira? Ba, hori, sortu. Toxicidadea. Bai, ez dela erreala, azkenean tan konparatu dezakezula, bai zure bizitza eta bai zure gorputza eta hola. Uste duzue gizarte bakartiago bat sortzen dutela sare sozialek? Herrietan edo hirietan edo uste duzue berdin duela? Hirietan doa, nire. Zuen kasuan pertsonalki horrela ikusten duzue? Bai. Ba, hau izan da dena. Eskerrik asko parte hartu izanagatik. Eskerrik asko. Kaixo, Jani, de zer moduz? Kaixo, ane, zelan. Bueno, gaur Dimegaz dantza konpainiaren inguruan eta bueno, geroago Haizelerroak proiektuaren inguruan hitz egingo dugu. Beraz, hasteko gustatuko litzaidake ba hasiera hori kontatzea, ez Dimegaz zer den azaltzea. Badimegaz, bueno, naturan eskuartzeak egiten dituen elkarte bat da. Guretzat, natura gure mugimenduaren
euskarria da, eta, bueno, sentitzen dugu, nolabait, gure kultura guztiz harremanduta dagoela naturarekin, eta gure proiektuak baita ere. Beti gure oinarria natura da, gure sorkuntza guztietan, beti ere eskalada garrantzi handia du, arroka, basoa, gure kondairak, eta guzti hori ba fusionatuz suertatzen dira gure esku hartze artistiko guztiak. Dantza vertikala zer den, seguraski jende asko ez du jakingo zer da dantza vertikala. Ba, dantza vertikala, arnesarekin eta sokarekin egiten den dantza mota bat da, eta, bueno, euskarri ezberdinak izan ditzakezu, pareta, naturako pareta, zuhaitzak, eraikinak, garabiak, bueno, eta ere dantza vertikala zentru teknika erabilita ere daiteke. Hau da, pareta erabili gabe, baizik eta lurra, baina zu pizka bat airean engonta, ez? Dilin dantza, deitzen dana. Eta zu nola ezagutu zenuen dantza mota hau? Ba, begira izan zen kasualitatea. Eskalatzen nengoen, oso niretzat oso gatza zen sektore batean, eta ba, aspertuta nengoen, eta horreko bikoetan eskazten, bueno, ba, egin zio zer paretan ez aspertzeko, eta zintzen saltuka saltuka, eta bazpian zegoen gizon bat, bikote bat, eta bietako gizon bat, hurbildu zitzaidan, bera frantsesa zen, eta jitzen itzen den zu dantza vertikala egiten ari zara. Eta ez ni ari nahi zeben pizka bat saltoka, ez aspertzeko, ez? Ze dantza vertikala da zide montre. Eta, bueno, bere mugikorrean erakutsi hostan Antoine Le Menestrel, Frantziako eskalatzaile eta dantzari vertikal batek egindako lana. Eta, bueno, txundituta geratu nintzen, eta, bueno, hartik aurrera zen, bueno, nik hau egin nahi dut. Oso bitxia bai. Eta aizelerroak proiektuaren inguruan hitz egin baino lehen gustatuko litzadake ba pixka bat azaltzea. Dimegaz 2017an sortu zen, ez da? Bai, hori zen. 2017tik ze proiektuak egin dituzuen? Ba, 2017tik hasi ginenetik, hasi ginen lanean harri-harria proiektuan, 2019an aurkeztu genuen. Gero ikusten nuen nola baitzen, hasieran Dimegaz ba, pizka bat bere registratzeko edo dokumentatzeko euskarria audiovisuala zen, eta uste nuen ba, nola audiovisuala edo proiektu hori garatzen zirela hor, ez? Eta igual, ba, bai, nahi zuenak ikusteko aukera zuen, baina beste euskarri batean aurkezteko gogoak nituen, eta horretarako sortu nuen Arrubi Dantza Bertikala konpainia, eta konpainia horren bitartez, ba, audiovisual edo ikusentzunezko proiektu guztiak zuzenekora eramaten ditut. Orduan, harri-harria eraman genuen zuzenekora, bidantza artikala konpainiarekin, gero urrengo ikusentzunezkoa iretargi izan zen, aurten BBK Mendifin Festivalean aurkeztu dugu, hau Nafarroan grabatu genuen, eta, bueno, ilargia betearekin egin genuen eskuartze artistiko bat, Felipe Zagirre eta Iabril argazkilariarekin, eta horren ostean, etorri zen aizelerroak dokumentala, badara, ja, hiru urte lanean, honekin, ere egin dugu denduren ekoizpena Txalaparteko istetxearekin batera, dendu beste emanaldi bat da, non orekate iza musikariak zuzenean jotzen da ben, eta aizelerroarekin batera, beste zuzeneko emanaldi bat aurkezten dut, maiatzean estrenatuko dugu, maiatzaren 18an lehioan, eta pizka bat zuzeneko emanaldi honetan, ekarri nahi izan dut, ba, aizelerroak dokumentalean agertzen diren paisai horiek, gure Euskal Herriko paisaiak nolabait bideomapin baten bitartez paretara eraman, eta dantzariak paisai horien gainean, bideomapinaren gainean, dantzatzen dute. Eta jendeak horrelako zuzenekoak ikusten dituenean, nola hartzen du, zein da, ez dakiz ere esaten dizute? Ba, orain arte, sorte handia
eduki dugu, zeren eta, bueno, bildu diren pertsona guztiak, publiko guztia, ba oso kritika onak egin dizkigu, nahiko txendituta dira, batzuentzat, askorentzat ez ezaguna zen, herri askotatik pasatu gara, eta bidez Galizian egon ginen, eta Galizian aurretik ez zuten ikusi olakorik, herri txikitxo batean egon ginen, eta orrunetan txundituta geratu ziren. Baina niretzat garrantzitsuena beti da urrengo generazioak, umeak, gazteak, eta beraiek sentitzen dutena, zenolako gogoak dituzten ikasteko edo dantza vertikalean inguruan gehiago jakiteko, eta bueno, gu pozik ze azkenean gure emanaldien bitartez saiatzen gara transmititzen gure kulturaren zatitxo bat azkenengo honetan, saiatuko gara pixka bat bueno, gure kondairen inguruan zertzela da batzuk zabaltzen. Eta konta iguzu pixka bat gehiago haize lerroak proiektu honen inguruan. Ba, begira, Aizelerroak 2019ko abenduaren 31an hasi ginen grabatzen, eta eskai hilabete batzuk arpinago hasi ginen pixka bat ideiarekin lanean, eta izan da, ba, 2019tik gaur arte, eta lehen jarraitzen dugu lanean proiektuan, oraindik ez bukatu dokumental guztia. Ba, Bizkaiko eskuarte leku ezberdinetan eskuartzeak egin ez Bizkaia, Araba, Nafarroa, eta pixka bat leku horietan bakarka joan da egiten dituen eskuartzeak eta sentitzen nuena ba, beste dantzari batzuekin partekatu, bai arrobi dantza vertikala konpainiakin, bai gure konpainiako laguna diren beste dantzari batzuekin, ba hoiek hartu eraman espazio horietara eta han zintzilikatu eta bueno, ikusi sentimendua eta sentsazioa zenolakoa zen. Izan da pixka bat guzti hori dokumentatzea, bueno, ez dut asko sakondu naiz, badaude gauza gehiago proiektua lantzen direnak, baina sorpresa izango direnak. Eta zer esango zenioke nola bai jendeari, ba, ezakit horrelako proiektuetara gerturatzeko edo ezakit bere arreta deitzeko? Jo, bastakit, egia esan, azkenean Aizelerroak proiektua urte askotako lana da, amets bat da, balioan jarri ditugu Euskal Herriko txokoak, paisaiak, karga mitologiko handia duten paisaiak, ba, pixka bat ezagutzera nahi nituen eman, eta nola espazio horiek dantza vertikalaren disiplinaren bitartez ba era artistiko batean erakutsi, ez? Eta nola ba amets batek sentimendu batek aldatu daike paisaiaren pertsepzio hori, ez? Ba animatzen dut jendea guzti hori abenduan ikustera eta gurekin konpartitzera. Sorpresa asko egongo dira eta bueno, dut pena merezi duen, ez? Eta batez ere proiektuaren oinarri potente bat da euskara zabaltzeko egindako dokumental bat dela, ez? Baina dantza bertikalaren bitartez. Eta zuretzat pertsonalki nolakoa izan da prozesua? Oso polita, oso polita. Azkenean grabaketan parte hartute pertsona ezberdinak. Batzutan normalean ohitura daukat pertsona batekin grabatzeko, baina ba, bai gertatzen zen, ba, igual, egun horretan aldi ateratzen zenean pertsona hori okupatuta zegoen eta mendira joan behar zegoen, ez? Erregistratzera, dokumentatzera eta ba, beste pertsona bat deitu behar izatea, orduan azkenean proiektuan parte hartu du jende pilo bat grabaketan, eta honi niretzat oso aberesgarri izan da, ez? Bakoitza bere sentimenduekin eta pentsamenduekin nola parte hartu duen eta batez ere ba, askotan mendigoera horiek izan dira goizeko orduetan edo gabeko orduetan eta parte hartzea pertsona haiekin momentu horiek oso bereziak izan dira. Eta estrenaldia maiatzan Leioan izango dela esan duzu, ezta? Nola Bai. espero? Bai, barkatu.
Zuzeneko emanaldia, maiatzean, maiatzaren 18an izango da, geurera emanaldia, baina dokumentala abenduan estrenatuko dugu. Eta nola espero duzu izatea hori bi gauzak zuzeneko emanaldia naiz estreinu hori? Ba, estreinuak normalean, estreinu eta beti gertatzen da, zio zer, odoritasuna, beti pentsatzen duzu, bueno, jende atorriko da, ez, zer gertatuko da, ez. Bueno, ba, niri esan estrenaldi egunean, gustatuko litzaidake lagunak eta familia bertan egotea, eta ahalik eta publiko jende ginen gerturatzea ikustera, ez. Eta, bueno, oraindik proiektu honekin edo honetan ari zara, baina ezakite nola baite urrengo urtetara edo jabetetara begira, beste proiekturen bat daukazu buruan edo oraindik honetan zentratuta zaude edo nola dabil? Ba, begira, aurten 2023an guzti zentratuta egongo naiz dokumentala amaitzen, zuzeneko estrenaldi hau prestatzen, eta bai buruan ideia ditut, eta garatzeko prozesuan daudenak, baina aurten ziur nago, bueno, horretan ez dudala jardungo, eta ja 2024 urtean, horren urtean, bai horrekin jarriko naiz. Primera, ba, zaki jamaitzeko ez zaki zerbait gehiago gehitzea edo zerbait gehiago kontatzea gustatuko litzaizuken honen inguruan. Ez, ba, animatzea jendea estrenaldietara etortzea eta bebai ez dakit, jendea animatu berametzak egi bihurtzera. Hau da, berdin da zer aukeratzen duzun, baina aukeratzen duzun horretan ba, gogorrekin eta aurrera jarraitu ametzak egin bihurtu arte. Ba, mi esker ja nire gurekin hitz egiteagatik eta bueno, zure proiektuaren inguruan ba, kontatzeagatik. Eskerrik asko zuei gurekin kontatzeagatik. Plazer bat izan da. Agur, ondo segin. Agur, eskerrik asko. Thank you.
Nafarroako Gobernua.